Javier Larrañaga naiz. Izan ez Bergarakoa, oain hemen urtetan Sakanalden. Eta hemen gaude baita parapente taldeko eskolan lan batzuk egiten da bi plaza jendeari egiten asteburutan eta ikastaroak eta danetik pixkat egiten. Hemen Sakanalden bastante leku dazkagu, eskumara ikusita, San Donatotik hasita, San Miguel, hemen gauden lekuan, Santa Marinako ermita, eta badaude beste 3-4 leku gehiago segun zen oberabideekin, horri biltzen gara. Bista dakasun tartean eta haizearen velozidadea 30-etik bera detik joan tarten aurrera. Hemen gauden San Miguel 1200 metrora, hemen askotan igotzen da 300-400 metroa eta igartzen da udaran izaten be hotza. Hotza, ez fresko, hotza. Lasaitasuna, zitzik, orgoian ibiotea, beste dimensioa dek azkenen. Beste dimensioa dek, lasaitasuna eta pakea galanta. Ja Sakanan aladeltan eta parapenten ja 25-30 urte dela ibiltzen da denez jendea, ohitura asko dago eta lehenengotan izaten zian jende gutxio, baina guain ja poliki hasi da jende animatzen da, ez da hain arraroa egaz ikustea. Eskolan ikastaroak gu gehien bat ematen diau bi plazan eramatea jendeari, gabonetan oparitarako historike hola egiten diau, despedidet bai etortzen di asko, holako eguna pasatzea, eta gero ikastaroa ematen diau. Ezkea holako suabe biltzen geha eta pixkate danetik ematen diau. As we got to the end, take a picture of them. Take a picture of them. Hemendikan animatzen dira jendea probatzeko, parapenteko kirolau eta nahi baldin badu, hemen gaude pixkate bi plazakin da probatzeko eta esatea ez dekela hain esaten duen jendeak peligrosoa o esaten duen bezala, jendea oso gustura juten dela probatuta eta gehienetan etortzen dela berri do. Your parents, God, don't be so quick to point out the flaws in it.